Iritsi gara ostegunera. Ostegunen ere, badakizue, gaur ere ipuin kontalaria izango dugu. Eta Luisek ere, Luis daukagu gaur ere bai, laguntzaile, hobeto esan da. Eta beste txoko batean, ezta? Beste txoko bat aukeratu duzu, Luis. Kaixo, Luis? Bai, kaixo arratsaldeon. Bai, gaur beste bat nik uste dut egokiagoa aukeratu dutela. Hemen nire bi lagunekin elkartu naiz, espero dut gure txikiei ere gustatzea. Seguru baietz. Eta gainera, lagun horietako batek protagonismo izango du gaurko ipuinean, ezta? Halaxe da, hemen goran dagoena, hauxe, Txikito horrek. gaurko ipuinean, badaude badago protagonista nagusia, eta da gau politetan, zeruan ikusten dugun gauza borobil bat. Borobila nahi duenean, beste batzutan beste forma bat hartzen du. Hortxe utziko dugu. Eta gure protagonista hau, ari begira egongo da, eta zerbait egin nahiko du. Baina, laguntza pixkat beharko du. Horreaino kontatu dezakegu. Ez dugu gehiagik kontatuko. Oso ondo. Besterik gabe, Isabel Otegi da, ezta, esan dugu? Bai? Ipuin kontalaria. Isabel Otegi kontatuko du, bai? Isabel Otegiren eskutikan, aurrera gure ipuina. Kaixo, moitiaz, zemu zaudete? Ondo? Seguro baiet. Gaur, ipuina tokatzen da. Eta ipuina tokatzen danen, nola iten dugu? Ipuina! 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 Deitu fuerte! Oso ondo! Eta nerekin, bimbilin, bombolon, bimbilin, bombolon, begiak ireki, belarriak adi, eta hoa, itxita! Gaur, asmatuko dezu ez ipuin tokatzen zegoen? Ilargi triste dago. Zenba gustatzen zaizuen, Venga, guazen bak. Elefantek gustora emango zion musu bat ilargiari, triste dagota. Baina, saiatu zan elefante trompa luzatu zola ilargiari musu emateko baino. Ezan iristen. Orduan, agertu zan elefantearen lagun bat, hartz polarra. Ta esan zion, nahizu ni laguntzea elefante. Bai, mesedez. Eta orduan, hartz polarra igozan elefantearen bizkarrera, luzatu zuen bere gorputz osoa, baina, esan gai, ezin zion musu eman ilargiari beak ez da. Eta hola zeudela, agertu zan, tigrea. Kaixo lagunok, nahian dezuen ere laguntzari? Bai, mesedez. Ea irun arten lortzen deun. Eta orduan igozan elefantearen bizkarrera, hartz polarraren bizkarrea, eta hankata guztile usatu zuen. Baino, keba. Ezin zion eman musu ilargiari beak ez da. Eta orduan agertu zan krokodilo janoa. Kaixo lagunok, ze aizeate, nahi diogu musu eman ilargiari, oso triste dago ilargia. Eta krokodilok esan zin, nik lagunduko dizuet. Eta orduan, igozan, elefantearen bizkarrera, hartz polarraren bizkarrera, tigrearen bizkarrera, eta lusatu zuen buturra eta guzti, baino, ezin zuen. Ta orduan zin iritsi zan, sagutxa txiki-txikia. Eta esan zien, kaixo lagunok, zeiziate. Beitu nahi diogu musu eman ilargiari, baina ezin dugu iritsi denon artean. Nik lagunduko izuet, nik. Eta orduan sagutxo, igozan elefantearen bizkarrera, hartz polarraren bizkarrera, tigraren bizkarrera, krokodiloren gainean, nola, bere muturran gainean, puntatan jarri izan da. Eman zion ilargiari musu. Ze kontentu jarri izan ilargia.
Santzien eskerrik asko denoi. Ez horregatik erantzun zion elefante. Denon arteko muxua izan da. Eta ala bazan, ala ez bazan, sar dadila kalabazan, eta atera dadila Tolosako plazan. Bueno, ze polita hor ere bai, Ze polita, ze ondo kontatzen diguten. Bai, nabaritzen da txikienekin ibiltzen diela. Bai. Azkenean lortu dute, ilargia pozik egotea. Claro, ez, guztien laguntzarekin. Bai, eta azkenean txikitxoenak lortu du. Bai, ze garrantzitsua den, Bai, Ze garrantzitsua den. hori ere garrantzitsua zen. Intentzioa edukitzea eta laguntzeko gogoa edukitzea, nahiz eta txikia izan, baliogarria. Oso ondo, hasieran gure protagonistarentzat ezinezkoa zana, Hori da, guztion laguntzaz, eskuragarria izan da. hori da, ze ondo. Eta, bueno, gaur, badakizue, goizean esan dugu, eta talentuen eguna da. Bai, talentuak, abileziak, musika, magia, ez dakite hongo dan. Eta gure ipuin kontalari hauek ere, badute talentua, ez da, Luis? Ipuina kontatzeko, esan berrik ez dago. Bai, nik uste dut, azken urteetan ipuin kontalariena da, ez dakit, prestigio gehiago edo gehiago baloratzen den lan bat, eta ondo egiten jakin behar da, eta aukeratu behar dan doinua, txikiak harrapatzeko, eta bai, herrikide festa berezi honetan jasagutu ditugu 3 ipuin kontalari, eta hirura oso onak. Hori da. Bueno, ez dakit, zerbait gehiago esateko, gogoratu, gaur arratsaldean izango duzuela talentuen emanaldia, 5:00 aurrera izango da, eta bertan, musikaz gain, beste hainbat habilidade ikusi eta ezagutuko ditugu, eta gonbidatu berezi den bat ere baliteke egotea, ikusiko dugu lortzen dugun, baina oso polit izango litzake gonbidatu berezi hori lortzea arratsalderako. Ea, posible den. Eta bihar berriro beste ipuin bat. Noski baietz. Eta gaur gure txikiei bakarrikan esango nieke, gauean, ilun dagoenean, begiratzeko gora, eta ea gaurko ipuinaren protagonista hortxe dagoen, edo egon zain, ea noiz aterako. Hori da. Baina agian berandu egida, agian logo marko lukete. Gure txikia. Bueno, a ver. Bueno, Luis, bihar bueno, izango dugu. Nire lagunekin geldituko naiz. Oso ondo pasa. Aio. Agur.